Y para uno con Getorri Lasto Chapelen. Kanalera on Getorri Total War Warhammer bi honetara. Eta gaurko honetan frogatuko dugu Nagasen kanpaina eta bur bat azaltzeko norzen pertsonai hau. Pertsonai hau asti bat zen eta bera bilatu nahi zuen hileskortasunaren formula edo magia hileskor izan nahi zuelako eta ere esan daiteke konde vampiroen sortzailea bere izan zela, hau da, topatu zuen bide bat nola izan hileskor gauza zen bizirik irauteko gizakien odola behar zuela eta hor sortu ziren lehen dabiziko vampiroak eta gero izan zen oso asti boteretsua, baina erreinu batzuk elkartu ziren bere kontra borrokatzeko eta azkenean garaitua izan zen. Etaren joango gara kanpaina jokatzera baldin eta gauza ondo baldin badut eta arazorik izango ez badugu. Kanpaina horre bat. Imperio hilkorrak. Nagas. Ez dago, ala? Kansetra... Kalida... A ver... Vale, itxaron. Ea zeo zertxartu egin badudan edo ez. Zeo zertxartu egin dugu behar badan. Beter kamera dot. A ver... Principios... Ea zeo zer esaten duen hemen mozo honi buruz. Beste izango da kriston kagada.
Eta orain saiatuko naiz berriro. Ea orain honetan posiblea den kanpaina jokatzea. Ea orain. Izeneteke kriston potxoa zuzeneko honetan. Hau gauzak ondo ez egitarren, lehen da bizi ez begiratzearen dena ondo zegoela ere eta bat. Karo, beste mod batzuk badira behar dituzu hau eta hau, nola baita esateko joaten zara jokoaren workshopera, arpiditzen zara motorietara eta ez duzu arazori, diru demen arazoako daudela. Kanpora. Ondo da arazoa. Bale, badirudi orain badagoela. Bale, hemen nagaz. Falta zitzaidan orduan mod bat. Gainera uste dut nagaz lortu behar zituela bai konde vampiroen eta Kenriko unitateak eta gero ere vampiro kostaren zenbait unitate. A ber, hor da indartsu bat, nagaz izar inguruan sortzen dena eta bueno, heldu behar gara piramide beltzera. Eta heldu behar da bere botererik gorenera, vampiroen korrupzioa eta bapur bat unitate ezberdinak. Orokorrean edozein zonalde izan daiteke ona berarentzat, baina batez ere konden vampiroen zonaldeak eta bar. Nagazen diszipuloekin 80 gehiago diplomazian eta rekrutazio kostea keneuneko 100. Eta fakzioekin diplomaziaken 30. Bale, eroi kapazitatea edo gehi bat, morgazten arkainen, disfuntzio magiko izateko aukerak 25 gutxiagotzen da. Eta, bale, eta hasiko gara, ea zer moduz funtzionatzen duen kanpaina honek. Gainera, abuztuan ateratzen denez DLC berri bat, lehenago apur bat deskonexioa izateko. Esan daiteke nahi dugula lehengoa oraingoarekin. Total War Warhammer 3 azkenean kanpaina guztiak berdina zirenez eta bar jendeak nahi du zehozer ezberdina frogatu izan daiteke esaterako alto elfoekin jokatzea eta gero borroke egitea ere unitate berrien kontra eta bar
Baina egitea kanpaina bat beste era ez lasterketa bat, beste kanpaina moduan. Edo nahi zuten, gutxienez, Total War Warhammer bat eta biko armadak, bi jokoiek izaten dituzu plataforma baten, izatez Imperio Immortalak jokatzeko izan bertuzu hiru jokoak plataforma berdinean erosita. Total Warhammer bat, bi eta hiru Steamen esaterako. Eta orduan jendeak eskatzen zuen, behintzat batalla personalizatuetan erabilial izatea ere beste fakzioak. Baina hori ja Immortalen paez datorrenean izango da beta moduko bat, baina beste bi jokoak badituzu eta hirugarrena baldin badaukazu doakoa izango da. Baina beste gauzak ikusia izateko, egiteko Warhammer historian gertatzen diren beste batalla batzuk. Esaterako Alto Elfoek borroka egin zutenean kaosaren kontra eta Tyrion enkarirekin borroka egin zuenean eta beste ikuskun puntu bat emateko kanpainari. Esaterako Kenberrekin hasi eta hor egongo den saltza guztia. Hori politi izango da. Gero ere, DLC berriaren izen ingelesez ez du bat ere laguntzen, izan da Total Warhammer 3 DLC Champions of Chaos edo Chaos, eta da, en plan DLC KOK. Soin falta zeio K bat plus 18 izateko. Baina horretan ere txiste errazak. Abiatu berria mortarkak. Bale, zehatuko gara. Hori da, Arabian eta egongo den liskar guzti hori izango da Welcome to the Rumble moduan. Eta ez du gainean mod hau zorik dagoela ingelesez, beraz, ea zen moduz moldatzen garen arlo horretan ere. Azkundea eta bilatzeko garaian. Nagaz itzuli da bere arrezira eta denbora beharko du bere indar osoa bereskuratzeko. Horregatik beharko du mortarken laguntza arkanekin batera eta bere ganatu piramide beltza. Nagazen armada korda bat
sartzen moduan izango litzateke. Eta asentamentu gehienak ez dute zer balio, baina vampiroen fakzioenak horiek bai. Bale, erabili behar dugu sorginarria. Nagasen errituak lortu izateko. Eta bihartu beharko da mundu osoan zehar. Vale. Asiakero batalla hori. Vale, Metastorm en armada garaitu behar dugu. Eta emango digu 1000 magia beltz puntu izango litzateke kasu honetan dirua. Eta ikusten duzuen moduan, ditu konde vampiroen bi unitateek, gero nagarziasen tropak, eta besteak, eta hau ez dakiz zer den. Vale. Eta 0 puntu batik lortu ditzakegu hemen. Eta hemen izendu unitatea. Beraz, honekin joango gara Nagazizar. No, Gracie, never wrong. Yeah, no. Vale. Hemen eta bigarren nivelera. Eta honekin joango gara zure kontra borrokara. Baina ez egin. Vale, horren ezingo du diesik egin. Zer dauka. Disformitate tuneladora, klana engarlariak eta esklauak, eta hemen asti bat eta badauka hurakan disformea. Vale, eta nagatzek zer dauka. Jokatuko dugu. Horrela bintzat unitateak ikusi ahal izango ditugu. Batez ere interesen zait hau ikustea eta nagartizazen guardia. Arrizko utzenak hauek dira. Beste lau jarri alditu apur bat sakabanatuta. Hauek apur bat honen guardia moduan, eta honek ez dakit distantzatik eraso egin dezakeen, ala ez. Baina, guazen investigatzera. Gara apur bat atzerago. Zertuko ditugu tropa hauek hemen, lehen fronte egiteko. Lehen talde hemen. Jarritzakegu flankoako itzan bat. Nagaz hemen. Unitate askoen kontra hon eta hau bizitza eskuratzeko. Eta hauek hemen.
No, izango da sepulkroaren guardia. Baina mato honetarako jarriak. Osea, visualki unitate hauek politak direla onartu barra dago. Eta hauek izan daiteke direla engendroak eta jarri dituzte hor eskeleto batzuk eta abar. Aurrera zuek, hemendik zuek hortik eta zuek mugitapur bat. Horra. Zergatik hasi dira bizitza galtzen. Sartu ditugu apur bat agia molestatzen honetate hauek. Doom and darkness. A ver, magia. No, kartu, claro. Lehoiak dira. Osea, graziako lehoiak dira. Eskausaren etxakurrak dira, baina espirituak izango balira moduan, osea, pasada bat iruditzen zaita hau. Que sueco, nada. I hunger swiftly. Ready to bring death. Horra. Hellish vigor. Ah, vale, aleatoria de la bañera. Vale, Hellish vigor. Bañera bat pila sentatzen dute. Mortals will perish. Abiaduran ez ditugu harrapatuko. Sortu hor lerro bat. Zorian. Hauek ez dira retiratuko bat, ez ere hilda daudelako. Now is undeath. Joan horra. Dark hex.
Vale. What is it? Bueno. Eta ihes egin zutelako bigarrenean ezin zutelako ihes egin ja eskaben horiek hilda daude. Ez, motak egiten dituzten pertsonak egiten dituzte lan batzuk, oso ikusgarriak. Jo, uste dut Warhammer batean zegoela mod bat zombiei jartzeko batzuk adibidez imperioaren arropekin eta abar izatez zombiak borrokan hil diren gerlariak esan ohi du, beraz apur bat esateko guztiak berdina eta ezberdintasun kutsu bat emateko eta bar. Noski, erabiltzen dituzte jokoan bertan dauden gauzak eta hori erabilita egiten dituzte unitate berriak eta bar. Bueno, txakurren magia hori interesgarria da. Honda 52 berak bakarrik. Bueno, estirik boteretxoena da. Eta jazten bada magia horrekin hasieran oso potentea da. Hori ere gertatzen da musker gizakiekin kamaleoiak hartzen duzu zeruaren magiarekin eta bendabalarekin garbitu aldituzu unitateak pizkanaka. Ez du mina handirik egiten, baina mina egiten du. Vale. Shuffle this way. Hori ez. Bale, hori egiten gaude. Nagazio da Bats and wolves gather. ona.
seize the opportunity. You dare. Strike out. The spirits agree. Vale, tecnología. Vale, orduan mortalkak dira Bestow, Arkham Arkham, Luthor, Manfred, Krell, Neferata, Blood. Bukaterako behar dugu honetako hiru. Eta baitzen da, diplomazia. I hunt. I'll have you speak now. Praise. Txanda pasen dugu. Everything dies. Yes, you will be rewarded. Necropolis awaits. A ver. Mongolems. Edo hemen. Darkness comes. Hor, eskabenak egongo dira, seguro. Vampiren kontra joango gara, bai edo bai. Gainera hemendik da biderik azkarrena. Ego dugu. You dare. Horretaz aparte. Arkulari batzu garrantzitsuak izango dira. Begira, zonalde hori hona da hemen vampiroen ikurra dagoelako. Darkness comes. 'Tis the end. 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 '
Bring it all to me. A ver. Mugitu gara Move ona. us. Vale, printzipio berdinak ematen ditu. Vale, horrengo txandan horra, a ver, fakzioak. Kale dorren kontra ez gara joango. Are you ready? Hauen kontra bai. Karak azul. Skaven warlord! Vale. Soon I'll be all-powerful. Eskabenak daude. Jokatu dugu. Proiektilen eta bargura banta daukagu infanterian ere bai. Only in unlife will they see.
Haiek bada espada. I am master. Magaz. Hemen. Eurak datoz? Asko zerbeto. Haiek jartzen diren tirora. Horra. Death magic. Baina segurako mina egiten dugu. Saldun beltzak ez. Dragoi odolkarien iratea. Ez dugu unitaterik aldo esango nuke. Unitate, listo. Amalo bakarrik. Esango ziren enango batzuk, hauei uste dut ez dietela erasorik egin. Ai. Hiria eraso dugunez, gero ganatua izango da.
Aurtoxide. Vale. Soon I'll be all powerful. Hemen aukera dauzkagu. Oraindik ezin dugu horrelakorik egin. They will serve. A ver, so. Ba, hori esaterako. Txanda pasa. Esateko hau, zonalde hau ez ona da. Sorgin harria daukatelako. Gauza hauek ez dakidala non daukaten bestea. I lead. You dare.
supplies. Bring me flesh to craft. Ya. Baina apur bat urrun dago. Darkness comes. Ez dakit ni hori ideia hon izan zen, ala. Vale. Hori izan da kriston kagada. Joan beharko gara horko en kontra. 3, 6... 6 nada. Itxaron. Agian esabian kara azgalen egongo da eskabenen azken zonaldea. Glamours ez badago, ongi gaude hor. Glamours baldin badago, ba, diegu erasoko eta listo. Dance macabre. You dare. Follow Nor me. dago hor? Darkness comes. Bats and wolves gather. You dare. They will serve. Soon I'll be all-powerful.
horixe gure ideia. Agian egin dezakegu pintza eraso bat. Bai. We fight. No, this cannot be. To battle. It is my Master Lynch. Bring me flesh to craft. Everything dies. Bats and wolves gather. Darkness comes. Vale. You dare. Warlock of Skavenblight. Egin. Izango dugu apur bat. If it is within my... Tell me, creature, how will negotiation aid me in restoring my...
Darkness comes. Sanna passa. Claro, la misa en verdad guretzat. Behold my greatness. It is beatific, is it not? Eh? Ma es que llovía, no. Dark plans. You dare. Bring war. Bonita de gigante a... Bats and wolves gather. The goddess wills it. Karia kagatzen mazaitu niri berdin zait. Hearken the black. What do you desire? A ver, If it is bai.
serve. Move us. The spirits agree. Machinations. Open the Liga Mortis. Ne kalidak zer egiten duen. Agian kalidarekin akatu behar dugu Neferete izateko. Zentzua izan dezake arregak direlako. A ver, lasai, It is night. Soon I'll be all-powerful. Everything dies. Yes, empty the tombs. Shuffle this way. The Lich King returns. edo lamia izan da. Vale, orko gehiago desagertu dira.
Darkness comes. I'll have you speak now. Pray to your gods. I like what you say. Very good. It is night. I'll have you speak now. Pray to your gods. I like what you say. By all means. Darkness. Oh dear. That smells like grave rot. So be it. Of Nagash. You are not him. Sands of time. Absolute power. Bats and wolves, gather. Repansa sartu da borrokan. Gringor ere bai. I am a gracious host. How Bueno, vale. Ez dut lagunduko. you are not him. What? They will serve. The scent of death is strong. My servant fails me. Hala. Ibara zara ez, misioak.
Ez du inor galtzen. Everything dies. Foolish mortal. Bats and wolves gather. Que es diplomacia. You dare? I'll have you speak now. Praise your gods. I like what you say. No. Yes. Why do come? What can we help you with this night? I assent. You dare. Greetings. Let me rid you of those corpses that crowd your fields. Make this ready for Arkan. All shall fear. Me ha dado vida de saque. Picutara. Undead loyalty. Tender kings. Prepare the crypt. Submit to your king. Lamia irazteko ez du ez da horrelakorik behar. Rastomen. Ongi.
Everything dies. Soon I'll be all-powerful. Charon. Darkness comes. Ay, Bring me zombie fodder. Move! Find me charnel pits. gainera vampiroak ere ez ditu asko atsegin. Bring me flesh to craft. Nala. They will serve. Orain. Look upon my eternal form. Ué, Know that you... vale, estamos acá. Everything dies. Obliterate!
Never. Neta ni soldado. The convention is to bow. I suggest you do to stay in my good graces. Soon I'll be all-powerful. Ya me acuretak. You dare. Bring me flesh to craft. Unliving curse. Arise, legions. Petra watches. Look upon my eternal form. No. Ah, la arena que contra.
power. Vale. The convention is to bow. I suggest you do to stay in my good graces. Dena pikutara doa. To battle for the Creator God! Find my harem. You dare. You will be rewarded. What? Never. My dynasty. Itxaron. Bats and wolves, gather. Will be done. Ideia moduan, All shall perish. They will serve. Attack and destroy. Darkness comes. Dena txarto. Ari da ateratzen kanpaina honetan. No, hasi uste dut doaztu daitekela bera bakarrik. Nehekara will be mine. Take everything. Address me as your highness, land of the dead. My will be done. Open the liber mortis. Priest king of greatest dynasty. Open the liber mortis.
Ordean etorri beharko gara hemendik. Tipitapa, helburua lortu ahal izateko. Beno lagunok, hau izan da dena. Espero dut gustoko zen zaizure, torrengoan gehiago hau